Arratsaldeon, Fernando Barrena naiz, Europar Parlamentuaren izenean eta Bilduren izenean eta GUE NGLren izenean, Europako Ezker Bateratuaren izenean, ongi etorri denoi. Orain laugarren panelera pasatuko gara, kongresu honetan. Klima politiken gakoak gakoi buruz hitz egingo dugu, Europan egiten diren klima arloko politikak eta ze ekintzak egin ditezken horren inguruan. Horretarako, Europar Batasuneko ordezkariak izango ditugu gure artean, eta hitz egingo dugu aldaketa klimatikoaren borrokaz, aurkako borrokaz. Helburua da minimizatzea neurrien ezarpena krisi klimatikoaren aurrean. Ikasi nahi dugu esperientzia desberdinetatik, estatukideek dituzten estrategietatik eta eskualdeek dituztenetik, bai gobernuen aldetik eta bai oposizioen aldetik ere konprometituta daudenak transizio ekologiko bidezko batean. Hasiko gara beraz, hizlariekin, laugarren panel honetako hizlariekin. Aurkeztu egingo ditugu ondoren, mesedez eskatzen dut galderak egiten joateko, hemen ikuslei, mesedez idatzi zuen galderak, bidarizko guztue hitzaldiak entzun ala eta horrela amaieran eskura izango ditugu. Beraz, orain, 5 hizlari izango ditugu. Eta azkenean, Idoia Letona, ordezkariak Bruselan dago Idoia, berak egingo ditu errelatoretza lanak, lehenengo esku hartzea goaz orain. Lynn Boylan da bera, Irlandako senatuko senataria da, Sinn Féinetik, eta ikuspegi kritiko bat emango digu Europako ikuspegia. Aurrera, Lynn, eskerrik asko. Arratsaldeon denoi, hitz egingo dugu egin daitekeen ekintzari buruz. Hainbat kontra esan ditugu politika europarretan. Alderdi berdea koalizio talde batean dago gobernuan eta bere mugak ditu noski. Sentitzen dugu, baina soinuaren kalitatea ez da egokia itzultzeko. Soinua hobetuko balitz jarraituko genuke gure lanarekin, baina zoritxarrez soinua ez da kalitatezkoa.
konexio arazoak daude eta ezin dugu ondo entzun saiatuko gara soinua hobetzen. Bai, mikrofonoren bat erabiliko balu izlariak ere, lagunduko liguke. Bai, noski mikrofono baten erabilerak hobetuko luke soinuaren kalitatea. Eskerrik asko. Saiatuko gara itzultzen ahal dugun moduan ari ginen transizio bidezkoaz hitz egiten. Pakete bat eman digute, neurri pakete bat krisitik berreskuratzeko, COVID-19 krisitik. Eta uste dut, goza kuriosoa da, baina pandemiak horren beste efektu negatiboak izan ditu, baina hala ere sortu ditu funts batzuk, eta funts horiek lagunduko digute aldaketa klimatikoari aurka egiten. Irlandako parlamentuan bozketa bat egin zen, hainbat funts sartzeko eta azpiegiturak hobetzeko, berreskuratze edo lehengoratze pakete horretan. Nik uste dut Europar Batasunak eta estatukide ugari pixkat atzetik doazela. Ze eztabaida aurrerantz joan da. Hemen kontua ez da bakarrik berdea izan edo aurrerakoia izan, eta hemen eztabaida ez da bakarrik herritarren ze segmentutan gertatzen den. Gainera, deskarbonizazioarekin ez da nahikoa. Bermatu egin behar dugu transizio justu bat, pobreentzat, emakumeentzat, etxerik gabekoentzat eta gutxien dutenentzat azken batean. Beraz, transizio justua bilatzea sektore jakin batzuentzat eta pentsatzea egin behar dugun gauza bakarrela deskarbonizatzea hainbat sektore hori eza transizio bidezko edo justua. Guk eraldaketa holistiko bat behar dugu, baina justua izango dana ere bai. Eta New Dealek sortu nahi ditu enplegu berriak eta egia da transizio horrek enplegu berri ugari sortuko dituela. Beti ere egokituz eta etxeak berrituz, baina erronka politiko nagusia gaur egun hauxe da. Ondo erabili behar direla funts horiek eta gainera enplegu berri horiek sortu behar ditugu eta bestalde eredu ekonomikoa aldatu beharra dago gure ekonomia, egungo ekonomia kolapsatu gabe. Eta gainera neurtu behar dugu arrakasta ez bakarrik aberastasun terminotan, baizik eta gainera osasun terminotan, herritarren osasuna kontutan hartuz eta baita beste irizpide batzuk ere. Eta gainera bermatu egin behar dugu irabazten diren soldatak enplegu berdeen ondorioz ez direla bakarrik gastatuko diru sarrera altuko ekonomia horretan. Egia da enplegu duinak sortu behar ditugula, soldata duinak sortu behar ditugu, baina gaur egungo ziklotik irten egin behar dugu.
eta enplegua berriak sortzeko modu bat aurkitu behar dugu gure baliabideak akitu gabe eta horretarako zaintzen ekonomian oinarritu beharko genuke. Hau da, inbertitu egin behar dugu hezkuntzan, mendekotasunak dituztenen laguntzan, denok bizi izan dugu nolabait, ikusi dugu gure bizitzak zailago bihurtu direla. Zerbitzu batzuk kendu dizkigutenean, adibidez zaintza zerbitzurik gabe gelditu garenean, eta hori oso garrantzitsua da. Denok lor dezakegu enplegu duin bat, baina horretarako aldatu egin behar ditugu gure pentsa moldeak. Hau da, zer da benetan enplegu duin bat? Klimaren inguruko legeak ere gai garrantzitsua da. Eta Europan negoziatzen ari gara klimaren alorreko lege berri hori, baina 150 jaitsi nahi balin baditugu emisioak 2050erako, orduan ez da nahikoa. Ahots batzuk 160 murriztea eskatzen dute, baina ez da kontutan hartzen ze eginkizun duen Europar Batasunak emisioak egiteko. Orduan Irlanda ere bere legea garatzen ari da klimaren inguruan, eta une honetan legebiltzarreko aurreko aldian dago. Eta Berden alderdia gobernuan dagoenez, lege hori ikusi da ez dela guztiz egokia. Eta gainera auzibide bat izan dugu duela gutxi, eta auzibide horretan, auzipetu egin den horretan, argi eta garbi ikusi da herritarrek eskubidea dutela jakiteko ze ekintza hartzen diren, eta nola ekintza horiek bideratu egiten diren ezarritako helburuak lortzera. Eta klimaren arloko legeak ez du kontuan hartzen kontu emate hori, kontuak eman egin behar direla. Eta gainera, biodibertsitatearen krisiari ez zaio jaramonik egiten. Konpromiso lotesle bat egon behar luke, kontutan hartu beharko litzateke ze ondorioak dituen biodibertsitatean edozein ekintza klimatiko. Ze jakina biodibertsitatearen krisiak lotuta dago klimaren krisiarekin. Eta egia da biodibertsitateak inpaktua jasotzen duela aldaketa klimatikotik, baina baita ere jasotzen du ekintza klimatikoen eragina, eta hori guztia kontutan hartu beharra dago. Eta nolabait aldaketa klimatikoaren efektuak arindu nahi dituzten ekintza horiek guztiek izan dezakete inpaktu bat biodibertsitatearen gainean, baina ez ditugu ondorio horiek kontutan hartzen. Momentu honetan, Europar legeriak ikuspegi oso utilitarioa hartu du naturarekiko. Ez du natura ikusten komunitate natural zabalago bat balitz bezala. Eta gero hor bat dugu ere karbono kredito horiek guztiak eta emisioarengatiko konpentsazioak, eta horrek askotak urratu egiten du herri indigenoek duten eskubidea beren lurretara sartzeko eta lurretan egoteko. Proiektu ugari egin dira, konpentsazio proiektu ugari emisioengatik, baina hala ere 180ko habitat purua edo netoa galdu da. Beraz, gaizki planteatutako irizpidea da. Hau da, oinarritu egiten da honetan, ordaintzen badegu, ondatu egin dezakegu biodibertsitatea. Eta Irlandan horrek ondorioz ekarri du nekazaritza bat monolaborantzan oinarrituta. Eta herrialdeko eremu asko, gure eskualde asko erabili ditugu esnekiak ekoizteko, baina gero Txinatik importatu behar dugu esnea aurrentzat. Beraz, guk geuk esnea ekoizten dugu, gure emisioak handitzen ditugu, baina gero importatu egiten dugu esnea hautsa aurrentzat. Eta nik ez dut uste nekazaritza komunaren politika konpondu egingo dituenik arazo hauek.
diru mordoa gastatzen da urtero diru laguntzetan, nekazaritza diruz laguntzeko, baina ez dira ondo erabiltzen laguntza horiek. Eta politika askok, ekintza askok biodibertsitatea suntsitzen dute, nekazariei lagundu ordez, negutegi efektuko emisioen efektua arintzen. Eta batzuetan ez da konponbiderik eskaintzen, kasu asko ditugu, askotan gainprodukzioa egoten da, baina gero xautu egiten dugu, ekoitzitako 30%-tik gora xautu egiten dugu. Beraz, nekazaritza politika autosufizentzian oinarritu behar dugu eta ez gainprodukzioan. Egia da, diruz lagundu behar dugula nekazaritza sektorea, bermatu egin behar dugu nekazariek soldata duin bat izan dezaten. Baina ezin dugu, inondik inora ere, utzi sistema bat garatzen, zeinetan nekazariei ordaindu egiten diegun ez produzitzeko. Eta gainera nekazariei utzi behar diegu beren karbono sumideroiekin negoziatzen, beste pertsona batzuek suntsiketak egin ditzan beste leku batean biodibertsitatearen gainean. Beraz, prezio duin bat ordaindu behar da nekazaritza produktuen truke. Bai supermerkatuetan eta baita beste salmenta puntuetan ere. Eta gainera hitz egin nahi nuke Europar politikari buruz merkataritzaren gainean. Badugu bloke bat, Hego Ameriketan, Paraguai, Brasil eta bar. Eta berretsi dugu berriki, hitzarmen bat egin dugu bloke honekin, Hego Amerikan etanola ekoizteko. Baina noski hori Irlandan egin dugu, baina baita ere esan diegu nekazariei beraiek ere murriztu egin behar dutela beren etanol ekoizpena. Eta nekazaritza industrialari dagokionez, animalien kasuan, hortxe dugu azukre kainaberatik datorren etanola, biofuel, bioerregaia bihurtu daitekena, baina hor kontrasan asko daude. Eta haiei kasu egin beharko genieke. Eta guk erabakitzen ditugu neurri asko, ekintza asko, merkataritza arloan, zer egiten dute desforestazio prozesuak bizkortu munduan. Beraz, negoziazio komertzialak erabili behar izaten ditugu aurrera jarraitzeko eta ezarri ahal izateko gure ingurumen agenda. Eta hori izango litzateke oso garrantzitsua ze nazioarteko itunean ez da kontutan hartzen ingurumen arloa. Ondorioz, alde batetik askoz ere gehiago egin dezakegu ekintza klimatikoan jakina, baina erakundeak oztopo izaten dira sarri askotan. Guk behar ditugun aldaketa sistemiko bat sortzeko eta margina horren barruan egoteko, hau da 1,5 gradu ez handitzeko, hau da aldaketa horiek sistemikoak dira berez. Eta saio batzuk egin dira aldaketa horiek sortzeko. Eta egia da, gainera, alderdi guztiak berdeak direla esaten dutenak, ez direla erabat askatu kapitalismo berde horretatik. Beraz, ezkerreko alderdiek elkartu egin behar dute, mobilizatu egin behar dute, aldaketa sistemiko hori bultzatzeko aldaketa klimatikoaren aurka borroka egiteko. Eskerrik asko zuen arretagatik, eskerrik asko Lin, benetan aurkezpen bikaina izan da, naiz eta arazo tekniko batzuk izan ditugun soinuarekin, eskerrik asko zure parte hartzeagatik. Eta orain pasatuko gara, orain Jens Holmen gana pasatuko gara. Eta Jens Holm da Suediar parlamentuko kide eta hitz egingo digu eraldaketa justu eta premiazko bati buruz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fernando, arratsaldeon guztioi. Jens Holm, naiz, eta ni garraio batzordeko presidentea naiz Suediako parlamentuan.
berotegi efektuko emisioen ia eren batekin, garraioaren sektorea da gaur egungo krisi klimatikoan eragin handiena duen sektoreetako bat. COVID-19 pandemiara arte, karbono emisioak, hain zuzen ere, xede nazionaletan eta Europakoetan helburuetan kokatzen ziren emisioak murrizteari dagokionez. Interes komertzialak nagusi diren bitartean, emisioek gora egingo dute garraioari dagokionez. Kontuan izan behar dugu, airearen kalitate txarrak 400.000 heriotz goiztiar eragiten dituela Europan, eta gainera, kutsadurak eragiten dituen kostuak 250 milioi euro bitartekoa dira. Beraz, premiazkoa da garraioaren sektoreko emisioak murriztea. Gainera, ohiko helburu klimatiko ez gain, Europar Batasunak helburu gisa du garraioaren emisioak 60% murriztea 2050erako. Helburu hau benetan txikia da, eta ez dator bat Pariseko akordioarekin. Alderatu hori adibidez guk Suedian dugun helburuarekin. 2050erako 60% murriztu behar direla ezarri baitugu. Eta laster ikusiko dugu etengabeko karbono dioxidoaren emisioek eta besterako kutsatzaileek mehatxuan jarriko dutela gure biziraupena. Eta nola konpondu arazo hori? Askotan eskuinetik egiten duten amets hori da erantzun teknologiko azkar batean konfiatzea. Eta nik esaten dut, teknologia txarra direnik? Ez, noski ez, baina ibilgailu pribatu ez hitz egiten dugunean, baditugu aurrerapen handiak, baina horiek ez dute konponduko gaur egun dugun arazoa. Eta horrexegatik, ezkerretik, noski, onartu egin behar dugu aurrerapen teknologiko hori, baina borrokatu beharko dugu garraiobide gutxiago eta hobeak izateko, bestela izan da. Jokabide aldaketa baten alde egin beharko genuke garraioaren sektorean. Eta lan egin beharko genuke araudi progresista bat izateko, eta horretarako tresna ekonomikoak erabili beharko ditugu inbertsioak, zergak, tarifak, simplifikatzeko makilaren eta zenarioaren teknika erabili beharko dugu. Merkatuan konfiantza izatea oso arriskutsua delako. Noski, koronavirusaren pandemiari buruz, esan beharrik ez dago, izugarria dela, jendea hiltzen duela, gizarteak ixten dituela, eta oso eragin negatiboak dituela gure bizitzako hainbat alderditan, baina krisialdi guztiek aukerak ekartzen dituzte berekin, eta gure hiri dagokienez, eta pandemia nagusiki gertakari urbano bat da, gure hirietan mugat direla eta gero eta leku aldaketak gutxiago egiten dira, batez ere ibilgailu pribatuetan. Parisen ikusi dugu, Londresen ere bai, nola kaleak hutsik zeuden. Airearen kalitateak hobera egin du, zarata gutxiago dago, eta hiri askok noski erabaki dute hau ez dela gauza txarra, eta pandemiaren ondoren saiatu beharko ginatekela eragin positibo horiek mantentzen. Hau da, berreskuratu egin behar dugu autoek betetzen duten leku hori, eta adibidez Parisen erabaki dute aparkalekuen 70%, baina gehiago iztea, hiri barruan espazio horiek edo leku horiek hiritarrei bueltan emateko. Eta zerbitzu guztiak Parisen 15 minutura daude, bai oinez, bai bizikletan. Milan, Barcelona, Londres eta Kopenhague beste adibide batzuk dira antzeko estrategiak aukeratu dituztenak pandemiaren ostean berreskuratze ekologiko justu bat egiteko. Eta autoek erabiltzen zituzten leku asko bizikletentzat, oinezkoentzat, berreskuratu dituzte, zuetzen landatu dituzte, parkeak eraiki dituzte, eta garraio publikoan inbertitu dute. Alkateen sarean, Europako 41 hirik, eta beste herrialde batzutakoek, lantalde progresista bat sortu dute. COVID-19 susperraldirako lantalde globala sortu dute, hain zuzen ere, trantsizioa justua eta ekologikoa izan dadin. Haien manifestuan zera diote.
Gure hiriak berreraiki nahi ditugu, baita gure ekonomiak ere, osasun publikoa hobetzeko, desberdintasuna murrizteko eta krisi klimatikoari heltzeko. Hau da, laburbilduz, susperraldi hau gorria eta berdea da. Eta horrelako garapena erraztu beharko lituzke ezkerrak gure hirietan. Baina ez soilik gure hirietan, Europan lurreko garraioen 80% ia kamioi bidez egiten dira. Horrek emisioak, zarata eta autopilaketak eragiten ditu. Eta badago, adostasun maila bat, ezkerraren eta eskuinaren aldean, eta badirudi denak ados daudela trenbideak gehiago erabili beharko liratekenaren inguruan. Eta gure gizarte modernoan just in time deritzon hori gertatzen da, eta da hori ez dela gertatuko. Pandemian zehar, aldiz, zerbait gertatu zen, eta askotan kamioiak gelditu da geratzen ziren herrialden arteko mugetan, edo gidariak etxeetan geratu behar ziren, birusa zela eta pandemiaren ondorioz gero eta gehiago erabili da trena garraiorako. Ongi funtzionatu du, eta agian horrek eraldaketa bat ekarriko du. Eta espero dezagun horrela izatea, gu politikari gisa aldaketa horren alde egin beharko genuke. Nola? Alde batetik zergak ezarri ditzakegu errepide bidezko garraiorako, eta diru sarrerak balia ditzakegu trenbideak nabigagarriagoak izan daitezen. Eta horren adibide bat dugu Suitzan. Europan 2001 Europako kamioi asko bertatik igarotzen direnez, 2001 Suediako gobernuak tasa bat ezarri zuen ibilgailu astunentzat. Eta arrakasta handia izan du. Lortutako dirua trenean inbertitu da. Arrakasta handia. Estatuek beste aukera bat ere badute. Eta da, murriztea edo guztiz ezabatzea bideetara sartzeko tarifa horiek. Trenek ordaindu egiten dituzte salgaiak garraiatzeko. Horiek kenduta, merkeagoa izango litzateke trenbidezko garraioa, eta sektoreak gora egingo luke. Herrialde batzuk hori egin dute, adibidez Alemaniak eta Frantziak, bi adibide besterik ez aipatzearren. Eta amaitzeko, hausnarketa batzuk egin nahiko nituzke ezkerrak trantsizio berdearen arazoi aurre egiteko moduei buruz. Ongi etorria ematen diogu guk, itun berde berriari, emisio txikiagoak eta gizarte justu eta inklusiboago baten eraikuntzaren alde egiten duelako. Suedian esaten dugu benetako trantsizio berde bat ezinezkoa dela ezkerreko ekintza politikorik gabe, baina nik esango nuke gainera ekintza bat anbiziotxoa baldin bada, ingurumenaren mesedekoa, berez eta bere horretan ezkerreko politika ona izan daitekela. Eta lehen aipatu dut 4.000 heriotz goiztiar gertatzen direla airaren kalitate txarra dela eta nortzuk dira zenbaki hori betetzen dituzten pertsonak. Zeintzuk dira autobide zaratatsu horien ondoan bizirenak, industria zikinen ondoan bizirenak, aberatsak ez, noski, langileak dira, baliabide gutxi dituztena, beraz, eraiki ditzagun hiri ekologikoagoa, garraie publiko benetan ona dutenak, agian doakoa, horrek kaltetuenei mesede egin baiko lieke, guri bozkatzen digutenei. Baita ere, gertatzen da aberatsek normalean dituztela auto gehiago, auto handiagoa, gehiago erabiltzen dituzte, eta autoen gaineko zergak jartzen baditugu, beraiek gehiago ordainduko lukete. Eta diru sarrera garraio publikorako, bizikleta sustatzeko edo inezko leku aldaketak sustatzeko erabiliko bagenitu, horrek ere behar handiena duenei egingo liekete mesede. Eta pentsa dezagun, ere, zerga progresibo bat ezarriko bagenu, hegaldietan zenbat eta gehiago egan egin, orduan eta gehiago ordaindu behar da. Ziurrenik maiz bidaiatzen dutenek ordainduko lukete, eta diru sarrera horiek berriro ere garraio publikora bideratu daitezke. Kontuan izan maiz bidaiatzen dutenak aberatsak izaten direla, beraz garraio publikorako eta gure trenbide sarea berreraikitzeko erabili genezake. Beste adibideat, Estokolmon, Suedian, 2006an,
autopilaketen tasa bat ezarri genuen, ibilgailuz egiten ziren lekualdaketa horientzat. Erreferendum bat ere irabazi genuen tasa honen inguruan eta gaur egun zerga bihurtu da. Zergak baliabide benetan baliotsuak sortzen ditu garraio publikoaren hobekuntzarako erabiltzeko. Eta nortzuk dira onuradunak? Noski, langileak eta emakumeak, gizona baino gehiago. Normalean, emakumeek gehiago erabiltzen baitute garraio publikoa. Beraz, esan nahi dudana zera da? Ingurumen politika anbiziotsuak ezinbestekoak direla krisi klimatikoa prebenitzeko, eta baita ere biodibertsitatearen kolapsoa saihesteko, baina baita ere ingurumen politika anbiziotsu horiek oso politika onak dira klasearen eta generoaren ikuspegitik. Eta guk ezkerrean benetan ongi dakigu bi ikuspegi horiek uztartzen. Eta horixe da, hain zuzen ere, guk gure herrietan itun berdeak abiarazten direnean egin beharko genukeena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, aurkezpen zoragarri honengatik. Gurekin dugu gaur ere Henry Purje. Finlandiako gobernuko aholkularia da, eta berak hitz egingo digu gobernu mailako esperientziaren onurei eta mugei buruz. Henry, hitza duzu. Bai, uste dut muteatua nuela mikrofona. Gustatuko litzaidake gure esperientziei buruz hitz egitea. Gobernuko esperientziez. Partido berde bat dugu, gure helburuak partekatzen dituena. Gustatuko litzaidake ohar batzuk ematean niri buruz, apunte batzuk niri buruz. Nik justiziaren globalaren aldeko mugimendu batean lan egiten dut, eta justizia tematikoari buruzko batzorre batean ere parte hartzen dut. Duela 4 urte hasi nintzen aholkulari gisa lan egiten, zinegotzien aholkulari gisa, eta joan den urtean hasi nintzen aholkulari gisa lan egiten gobernuan zegoen talde batentzat. Hau da, politika klimatikoen aholkulari gisa. Alderdi guzti, inplikatu guztiok lan egin behar dugu sistema ordezkatzaile honetan. Jakina horrek sakrifizio asko eskatzen ditu. Eta gainera tentsio puntuak sortzen dira. Gustatuko litzaideke tentsio horri buruz hitz egitea. Tentsio horiei buruz. Nire esperientziatik. Eta Finlandian koalizio gobernu batean gaude. 5 alderdi gaude bertan, nagusiak dira sozialdemokratak eta zentro ezker klasikoa eta oso konservadoreak direnak. Eta gainera zentroko alderdi bakarra dugu, zentrokoa oso konservadorea eta fiskalki ere kasu honetan. Gero gutxiengo baten ordezkariak ditugu, suedieraz hitz egiten duen gutxiengo baten ordezkariak oso liberalak direnak politika ekonomikoetan. Eta gainera berdeak ditugu,
ingurumenaren ikuspegia ere txertatzen dutena beren lanean. Eta sozialdemokraten gandik hurbil xamarra daude. Gure alderdiak defenditu egiten du politika errotiko radikal bat klimari dagokionez. Beraz, hau da pixkat guk dugun espektroa. Koalizio gobernuan. Hau da pixka bat gure gobernuaren konfigurazioa gaur egun. Gainera aipatu da, lehen krisia ere aukera bat dela. Zenbaitetan, krisiek aukera paregabeak eskaintzen dizkigute. Baina aukera horiek ere negatiboak izan daiteke, edo beralde negatiboa izan dezake. Nik uste dut aukera bat dagoela gizartea berregituratzeko. Finlandian, Herbeheretan eta Alemanian antzekotasun handiak ditugu. Eta politikarako gune bat dugu, bere konvergentziak ere badituena. Epe luzera, esan genezake, lortu dugula gauzak egitera. Berregituratze terminotan esate baterako. Eta aurrera eraman dira hainbat ekintza eraldaketa bat lortzeko. Eraldaketa justu bat lortzeko. Eta aztertzen badugu Europar Batasuneko lehengoratze errekuperazio neurri sorta ikusten dugu ere berregituratzearen alderdi hori ere kontutan hartzen dela. Erabaki dugu beraz, funtsen 50%, IRF-tik datozenak, transizio justurako funtsetik datozenak hain zuzen ere, erabaki dugu eraldaketa berdea egiteko eta ekologikoa egiteko, eta inbertituko egingo litzateke ikerketan, hezkuntzan eta bar, eta saiatzen ari gara funts horiek erabiltzen transizio ekologiko bat lortzeko. Beraz, planifikatzen ari gara gauzak, eta nahi dugu karbonoa neutroa den herrialde bat lortu. Eta esaten ari naizen bezala krisia ere izan daiteke aukera momentu bat, lanean ari gara ere garraio sisteman, gure herrian, eta sektore honetan 80 ekintza ditugu jadanik abian jarrita. Eta gainera badugu zerga sistema oso ambiziosoa, eta sistema honekin konpentsazio modura jokatu nahi dugu. Konpentsazio bat lortu nahi dugu, eskualde mailan izan nahi duen konpentsazioa, eta baita ere maila sozialean konpentsazioa izan nahi duena, eta baita ere
aldaketa bat ekarriko duena, zeren eta ekarri egingo ditu ingurumen mailako zergak handitzea edo txertatzea, eta horri esker diru sarrerak askoz ere modu justuagoan banatuko dira. Hau niri gustatu egiten zait, horren alde nago, ze behin eta berriz eskatu izan dugun zerbait izan da. Egin dugu zerga erreforma bat berriki, eta lortu dugu gehiago inbertitzea energia berriztagarrietan, aurrekontuetan, diru partida handiagoa esleitzea horretarako, diru asko inbertitu da teknologia berdean, eta justizia sozialaren ikuspegitik gainera handitu egin ditugu ematen ditugun prestazioak langabeziagatiko, etxe bizitzagatik, laguntzengatik beraz hobetu egin dira gauza talderdi asko, eta niri hori zoragarria iruditzen zait, eta hau guztia esaten dut positiboa iruditzen zaidelako batetik, baina gainera erakutsi nahi dudalako nola lor daitezkeen gauzak testuinguru honetan ere bai, lorgarriak direla hainbat gauza. Lehen aipatu da Lin Boiulanen aurkezpenean horixe bera esan du berak eta ni ados nago Linek esan duen horrekin guztiarekin. Hau da, lortzen ari gara lan on bat egitea lortu dugu, baina beti ere testuinguru konplikatu batean. Eta lanean ari gara posible denaren mugen barruan, kontutan hartuz koalizio gobernu bat dela, jadanik deskribatu dizuen nolakoa den gobernua, eta asko mugatzen gaitu gobernuaren osaerak. Eta esan dudan bezala, hau handitu egin dugu, finantzak eta nekazaritzak aurrera egin dezan, eta bioekonomiarentzako laguntzak ere ezarri ditugu. Gainera hobetu egin dugu fiskalitatea, eta gainera saiatu gara horren desberdina edo desberdinkeriarik ez egoten. Eta oso programa ambiziosoa dugu esku artean, baina aldi berean ere esan nezake badugula estatu mailako enpresa bat, Alemanian badute ikatz planta handienetako bat, eta estatuko enpresa finlandiar hau ahalegintzen ari da nolabait aurrera eramaten, eta Holanda hain zuzen ere auzipetu nahi du praktika irregularrak egiten dituelako bere plantetan, beren fabriketan, beraz esaten ari naizen bezala, merkataritza akordioei dagokienez eta inbertsioei dagokienez, ez gara lortzen ari aldaketa handiak eta oinarrizkoak izango lirateken aldaketak, eta alderdi negatiboa izango litzateke egoera honetan guztian. Beraz, ikusten dugunez, gauzak egin daitezke, baina oso mugatuta gaude. Eta ikusi beharra dago zer egin daiteken, zerk lagundu dezake, naiz eta hori ez izan egokiena gu mugitzen garen testu inguruan. Ez da seguruenez egin daiteken gauzarik idealena. Beraz, errealistak izan behar dugu, eta ahalegindu egin behar dugu eskuartean ditugun aukerak aprobetxatu egin behar ditugu, eta horrela aldaketa positiboak lortuko ditugu gure herrian.
eta bada beste alternatiba bat, beste gobernu alternatiba bat, eta asko zokarragoa izango litzateke. Seguruenez, hori alakoa izango da hurrengo gobernua, askoz ere xenofoboagoa izango da seguruenez, eta seguruenez okerrera joango gara. Beraz horregatik esaten dut, aprobetxatu egin behar dugu orain eskuartean dugun koalizioko gobernu hau aurrera egiteko gure helburuetan. Eta lanean jarretuko dugu noski naiz eta oposizioan egon. Eskerrik asko zure aurkezpenagatik, naiz eta soinu arazoak izan ditugun. Orain hurrengo aurkezpenera pasatuko gara. Jesper Kiel dugu orain, bera Danimarkako kontseilaria da, eta Jesperrek hitz egingo dugu aldaketa klimatikoaz eremu lokaletik. Jesper Kiel, hitza duzu. Kaixo, Jesper Kiel naiz, udal politiken koordinatzailea naiz, gaur egun Danimarkan, eta 69 ordezkari ditugu, herrialdeko 98 udalerrietan, eta ni ari naiz lanean baita ere Svendborgen, hemen ikustezakezue mapan, 58.000 biztanle ditu, eta horien erdia Svendborgen herrigunean bizi dira, berdez zegoen mapan, eta gozen ikustera pixka bat zer nolakoa den egoera politikoa. Gobernu sozialdemokratikoa daukagu, bi alderdik babestutakoa, eta helburua da klimaren lege bat onestea, CO2 emisioak murrizteko 70%an 2030 baina lehen. Oraindik ere, urrun gaude helburu hori betetzetik, eta horren ohartun gara. Zein da egoera? Argindarraren 50% haize energiatik datorrela. Horretarako aerosorgailuak erabiltzen dira, batez ere lurrean jarritakoak, eta baita ere, etorkizunean espero dugu airesorgailu gehiago izatea offshore airesorgailuak itsasoan. Gu kontsumitzen dugun energiaren 10% dator haizetik, beraz etorkizunean elektrizitate behar handiagoa izatea aurre ikusten dugu. Eta orain eraldaketaren alde egiten ari gara, aerosorgailu gehiago jarri nahi ditugu. Beraz, offshoreko aerosorgailuen beharra dugu gaur egun. Alemania iparraldean, Danimarkan, haize handia dago, baina oraindik ere ez dugu behar adina baliatzen. Horregatik gehiago jarri behar ditugu. Behar ditugu ere ibilgailu elektriko gehiago, autoak, autobusak. Eta baita ere etxen berogailu sistema aldatu nahi dugu. Gas naturalean, petroleoan oinarritutako berogailuetatik, bestelako energia iturrietan oinarritutako berogailuetara pasa behar gara. Hiri sistemak, ezarriz, gainera, bero sistemak. Toki mailako eraldaketa bat bilatzen ari gara, eta Danimarkan dagoeneko existitzen dira hiri bero sistema horiek edo bero sare horiek merkeagoak dira, eta 7.000 etxe edo pixurentzat eramaten dute beroa oso modu merkean. Esango nuke berogailu sistemarik merkeena dela. Oso elektrizitate merkearekin sortzen baita. Hori sortzeko haizea erabiltzen dugulako, eguzkia erabiltzen dugulako, beraz oso energia iturri merkea, kasu honetan elektrizitate merkea, etxe asko berotzeko.
Gure helburua litzateke CO2 emisioak murriztea, 0 iritsi arte ahalik eta lasterren. Hondakinen errausketan tradizio luzea izan dugu Danimarkan, eta bertan sortzen den energia berogailuetarako ere erabiltzen da. Udalerri gehienek orain helburutzat dute birziklapen tasak hobetzea, biogasaren sorrera hobetzea, plastikoen birziklapena hobetzea. Beraz, etorkizunean hondakin gutxiago izango ditugu erraustegirako, eta kasu horretan gehiagizko gaitasun bat izango dugu hondakinen erraustegiei dagokienez. Beraz, ziurrenik zer egingo dugu? Europako hondakinak importatzea, Alemaniatik eta abarretatik. Baina, garrantzitsua da prozesu hori etetea CO2 emisioak murrizteko, izan ere erretzen ditugun hondakinek plastiko kopuru handia dituztelako eta horregatik CO2 asko emitituko dugulako, aldaketa bat egiten ez badugu. Ezin dugu gelditu hondakinen importazio hori, beraz gure helburua da edukiera, gaitasuna murriztea. Svendborgen etxe guztietan bereizten dituzte hondakinak, eta gure ustez birziklapen tasa 30%tik 50%tik goraraino eraman dezakegu oso urte gutxiren buruan. Horri esker, hondakin gutxiago erreko ditugu erraustegietan, eta horre ikusten da 19.000 tonatik 11.000 tonara igaroko garela. Horiek urteroko zifrat dira. Guk dugun erraustegian 50.000 tona erretzen dira urtero guztira, eta gure gaitasuna da 50.000 tona erretzea, eta horregatik kopuru horretara heldu arte importatu egiten dugu. Beraz, helburua da dugun gaitasuna edo almen hori murriztea. Zein da orduan irtenbidea? Aurreko gardenkia jarriko didazu, mesedez, aurrekoa? Zein da irtenbidea? Alde batetik, erraustegiak itxi ditzakegu, baina helburua da hori modu mailakatuan egitea, CO2 emisioak murriztu ahal izateko. Kopenhagen, zehazki, Svendborg baina 10 bider handiagoa da, eta duela 30 urte eraiki zuten erraustegi berri bat, handiegia zena, garestiegia izan zena, guretzat, eta Kopenhagen eraiki zuten erraustegi hau, argazkian ikus dezakezuen, nahiko polita da, belar artifiziala ere jarri zioten, eta noski, erabili egiten da maileguak eskatu direlako, handiegia da, garestiegia, berriro diot. Eta iaz, amaitu zuten hau eraikitzen, ongi gogoratzen dut. Beraz, hauxe da egoera, eta zer egin dezakegu? Zer dago gure esku, gure udalerriari begiratuta, gure plana da, ibilgailuen aldaketa bat egitea, eta 2030erako lortzea ibilgailu gehienak, auto eta autobus gehienak elektrikoak izatea. Beste udalerri batzuetan dagoeneko egin dute aldaketa, autobus elektrikoak dituzte, eta gu ere prozesu hori egingo dugu. Gure udalerrian 50 aerosorgailu ditugu lurrean, gehienak zaharrenak dira, txikiak, eta horiek ere aldatu beharko ditugu.
datozen 10-20 urteetan berri batzuengatik aldatu beharko ditugu. Handiagoak izango dira, jende asko ez dago oso ados, baina eraldaketa hori egin beharko dugu. Eta aldi berean, lursail handien jabeek ere eguzki panelak jarri nahi dituzte eta bilatu beharko ditugu kokaleku honenak panel horientzat. Horrengo gardenkian, mesedez. Eskerrik asko. Gu ari gara aldaketa hauen alde lan egiten, aurrera pausoak ematen saiatzen ari gara, eta aldi berean klima aldaketaren aurka borrokatzen ari gara maila lokalean, nazioartean, nazionalean, eta horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jasper, zoragarria izan da zuri entzutea, zure esperientziari buruz, ikastea, eta orain azkenik. Eta orain Gillian Martin dugu, Alderdi Berde Eskoziarretik dator. Gillian, hitza duzu, eskerrik asko. Kaixo? Pena handia da hor ez egotea, Euskal Herrian fisikoki ez egotea. Espero dut laster han izateko aukera izango dudala. Gustatuko litzaidake gaur hitz egiten ari garenaz Eskoziako parlamentuan. Gainera, erronka bati buruz hitz egin nahi dizuet, gure aurrean dugun erronka bati buruz. Sentitzen dugu, baina soinua erdi moztuta iristen zaigu. Egingo dugu alduguna, baina ez dugu oso ondo entzuten. Itzultzen joango gara ulertzen dugun hori, baina hor utsuneak daude Gillianen diskurtsoan. 2019an guk berdeok aldaketa klimatikoaren legea onartu genuen. Eta helburu batzuk ezarri genituen, oso helburu ambiziosoak. Beste edozein lekutakoak bezain ambiziosoak. Guk iritsi nahi dugu karbonoaren neutraltasunera 2055 urterako. Gainera, 195eko murrizketak izan ditugu 2030erako, eta 2030 hortxe dugu aurrean. Eta ari gara herrialde batez hitz egiten, zeinak enplegu asko dituen karbonoaren mende. Hau da, petrolioaren mende eta gasaren mende, eta beraz uste dugu helburu horiek betetzeko hauxe egin behar dugula, eta konponbide batzu posible direla. Hau da, gure karbono sunbideroak hobetu behar ditugu. Hori egin dezakegu turba asko dauden lekuetan, eta eskualde asko daude, non turbera asko daude, asko idortu egin dira nekazaritza helburuetarako. Eta askotan terrientenek lehortu egin dituzte, eta gero eskualdeak erabiltzeko ehizagune gisa. Eta 200.000 milioi erabili ditugu eskualde hauek hobetzen, eta inbertitzen jarraituko dugu datozen urteetan gune hauek karbono sunbidero bihurtzeko. Karbonoa sartu nahi dugu zotalik gaztegietan edo zoik gaztegietan, eta enplegu berdeak sortu nahi ditugu. Badago beste arlo bat, zeinean eragin dezakegun, eta hori hain zuzen ere industria da. Guk tradizio handia dugu ingenieritzan, eta petrolioa eta gasa dugu arazoaren parte direnak ere, baina baita ere soluzioaren parte izan daitezke, ze langile oso kualifikatuak ditugu arlo honetan lan egiten, beraz potentzial handia dugu berrikuntza bultzatzeko gaur egun petrolioan eta gasean lan egiten duten pertsonetan.
Eta niri asko inporta zaidan gauza da, eta oso hurbiletek ukitzen hau, ze nire familia sektore honetatik dator. Nire aita ingenieria izan zen, eta 60ko hamarkadan petrolioaren sektorean lan egin zuen, gasaren sektorean ere bai. Eta erabaki txarrak hartu zituenez garai hartako gobernuak enplegua galdu zuen, eta ez zuten transizio justu bat izan. Beraz, badakit zer den transizio justu horren ezan, nire etxean nire familiak beste herri batera joan behar izan zuen bizitzera, eta horregatik ez dut ikusi nahi istorio hori errepikatzen etorkizunean, ezin dut ezertxo ere egin gabe gelditu. Ikusten dudanean badaudela sektore batzuk lana ematen dutenak, jende askori lana ematen diotenak, baina gero egokitzen ez direnak, hau da, ez daukate oso etorkizun ona, eta inor ez da ezer egiten ari langileak babesteko. Beraz, lan egin behar dugu transizio justu bat lortzeko, eta ezagutza eta gaitasunak erabili behar ditugu, sektoreko gaitasunak, ze aurko langileek ezagutza oso baliotsua dute. Gainera, aipatu da jardunbide, nekazaritza jardunbide komuna, Laster hasiko gara Brexitarekin gainera, eta ezin dugu politika honi buruz ere gehiegi hitz egin. Gauzak dauden bezala ikusita. Etorkizunean ez dugu inolako zer ikusirik izango nekazaritzaka politika bateratu horrekin. Baina gainera aukera bat izan daiteke guretzat, birplanteatu dezakegu ordainketa sistema. Nola ordaintzen diegu nekazariei? Hau da, ezar ditzakegu politikak jokabide egokia bultzatzeko, ongarriak ez erabiltzeko, ongarri artifizialak ez erabiltzeko, eta gainera lan duinak bultzatu ditzakegu nekazaritza sektorean. Eta beste hizlari batzuek ere aipatu dute. Aipatu dituzte zeintzuk diren nekazaritza sistemak eta ze arazo izaten dituzten lurrari dagokionez, baina guk orain aukera dugu planteatzeko esan dudan hori guztia. Eta gainera, beste gai batzuk ditugu esate baterako nahi dugu internet estaldura bat ezarri, kalitate altukoa, horrela landagune urrunenetan bizi diren pertsonek ez dute zertan autoa hartu behar hirietara lanera joateko. Telelana bultzatu nahi dugu, beraz leku urrun horietan jakina Brexitarekin gure parlamentua erabat paperez bete dute, mukuru bete dute Brexitaren inguruan, eta oso hastia gutxi izan dugu erabakitzeko zer egin nahi genuen etorkizunean. Eta beraz, arazoak ditugu ze guk eskumen partziala dugu gai batzuen gainean, ez dugu erabateko eskuduntza, eta arazo benetan garrantzitsuak ditugu. Arazo nagusietako bat, Eskozian da, jakina, Britaniar parlamentua oso desberdina da, hau da, alderdi kontserbadorak ez du inolako zerikusirik Eskozian gobernatzen ari den alderdiarekin, ideologia guztiz bestelakoa dute, eta haiek sustatzen dituzten legeak oso desberdinak dira. Guk nahiko genukenengandik oso desberdinak, eta ez dira oso handi nahiak, ez dituzte oso helburu anbiziosoak konparatzen balin badugu esate baterako Eskozian nahi dugunarekin. Haiek zerga pizgarriak dituzte, eta baita ere badute lizentzia sistema bat, eta petrolioaren sistemarentzat eta gas sistemarentzat. Haiek hori guztia kontrolatzen dute, eta baita ere kontrolatu egiten dute, eta gobernu zentralak eskumenak dituzte azpiegituren gainean, garraioaren, petrolioaren eta gasaren gainean, eta baita ere energiaren garraioan oro har. Eta jakina interes sortuak daude honetan guztian, eta gainera pizgarriak kendu egin dituzte. Kendu egin dituzte energia eolikoa lurrekoaren pizgarriak kendu egin dituzte, beraz lur hoietako jabek ez dute aerosorgailuri jartzea beren lurraldetan, ze ezingo baitituzte zerga pizgarri horiek aprobetxatu. Zerga pizgarri horiek kendu egin ditu gobernu zentralak, erresuma batuko gobernu zentralak hain zuzen ere. Baina, tira, oraindik ere, aztertzen ari gara,
karbono gehiago baitzeko aukera hori, gure lurraldeetan aerosorgailuentzat erabiliko ditugunez gero, erabili ditzakegu karbono sumidero gisa. Gainera, aipatu nahiko nuke pixka batean ze efektu izango dituen Eskoziarentzat Europar Batasunetik ateratzea, ze jadanik ez gara Rich bezalako programetan egongo, ez gara adibidez ere merkataritza akordioen barruan egongo beste herrialde batzuekin batera, eta ondorioz izan dezakegu lehiakortasun desleialaren egoera Europako beste herrialde batzuekin, eta hori negatiboa izan daiteke elikagaien sortzaileentzat, Eskozian lan egiten duten ekoizleentzat. Eta beste hizlari askok esan dute ze desabantailak dituzten Europar politikariek, baina ni esan inbiriaz begiratzen zaituztet, ze, karo, zuek guztiok gutxienez herrialde talde bateko kide zarete. Bueno, gehienak uste dut herrialde batzuetakoak zaretenaz nek aldaketa klimatikoa lehentasun gisa jarri duten, baina gu Erresuma Batuko parte gara, eta Erresuma Batuan aldaketa klimatikoa ez da lehentasun bat inondik inorare. Eta egia da, konturatzen naiz, oso negatiboa naizela Erresuma Batuari buruz hitz egiten dudanean, eta aipatzen dudanean ze leku dugun guk Erresuma Batuan, baina jakina badago arrazoi bat. Hau da, guk badugu etxe bizitza parke oso zaharkitua. Ni adibidez hemen manta batekin agozen ere etxea oso hotza da, eta hotza dut momentu honetan. Ahalegintzen ari gara Eskozian gure kargagailu sistema hobetzen, ibilgailu elektrikoentzat, eta murriztu nahi dugu edo zergapetu egin nahi dugu gasolina salmenta, diesel gasolina salmenta 2022ko, baina hori oso zarra da. Asko inbertitu du gainera energia eoliko offshorean eta onshorean ere. Bai, guk egiten dugun guztia, edo guk irabazten dugun guztia, eizea dagoen egun batean, aire sorgailu horrekin, energia hori guztia ezin da inon biltegiratu une honetan, eta horretarako bilatu behar ditugu, aurkitu behar ditugu energia hori, sortzen energia hori aprobetxatzeko modu egokiagoak. Eta gero dugu Eskoziako inbertsioen bankua, eta gutxi barru izango duguna, eta lehentasun gisa jarriko ditu karbonoan apalak diren proiektuak, edo basuak diren proiektuak. Eta Eskozian landagune asko ditugu, autobus zerbitzu oso txarra dutenak, eta badugu trenbide sare nahiko kaskarra ere bai. Beraz, pertsona askok auto bat behar dute. Ze garraio sare publikoa ez da behar bezain ona une honetan. Eta hori guztia transizio justuaren partea da, noski. Jakina, gobernua une honetan eguneratzen ari da bere plana aldaketa klimatikoaren kontra egiteko, baina koronavirusa iritsi da, eta jakina dena mantxotu egin da. Baina tira, alduguna egiten ari gara, eta eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, Gillian. Aurkezpen bikaina egin duzu, eta oso ondo azaldu dituzu, ze erronka dituzue Eskozian. Eskerrik asko, hizlari guztiei, eskerrik asko zuen aurkezpen guztiengatik, iruditu zaizkigu guztiak oso praktikoak, oso interesgarriak, eta orain pasatuko gara ondorioetara. Horretarako Idoia Letona dugu gurekin, Bruselan dago bera. Idoiak laburbildu egingo du orain arte entzun duguna panel honetan. Bai, kaixo, arratsaldeon, eta eskerrik asko Fernando, eskerrik asko hizlari guztiei. Eta, egia esan da laugarren panel honetan, aurreko panel guztietan bezala, maila oso altuko. Ez dugu entzuten, Idoiak esaten duena. Kaixo? Idoia, it seems that your micro is off. Badirudi zure mikrofonoa itzalita dagoela. Get any sound from you? Bai, kaixo? Ez dizugu entzuten, Idoia? No sound, sorry. Barkatu, ez dizugu entzuten? Ez dugu soinurik?
Bai. Badirudi arazo teknikoren badugula, Idoiaren soinuarekin, ea konpontzen dugun, eta Bruselatik esaten digun, Vale. Idoia, are you there? Bai, kaixo? No? Vale. Hor zaude? Let's try again. It Bai, seems it works Ja, now. berriro saiatuko gara. Yes, Idoia? Vale, orain bai. Vale. Arratsaldeon eta eskerrik asko Fernando eta eskerrik asko islari guztiei. Egia esan da laugarren panel honetan eta aurreko panel guztietan bezala, maila oso altuko islariak eta aurkezpenak entzun ditugu, eta ez da batere erreza izango niretzat 5 minututan errepaso bat egitea, eta Europako politika klimatikoen gakoak eta topa ditzazkegun mugak laburbiltzea. Baina, bueno, panel honetako 5 islariek gobernu maila ezberdinetako esperientziak, praktika onak eta mugak aurkeztu dituzte, eta bueno, gako oso interesgarriak entzun ditugu. Hasteko, Lynn Boyanek, Irlandatik, bere interbentzioan Europatik datozen politiken analizia eta kritika egin du. Hainbat kontraesan aurkezten dituen politikak alegia. Rekuperazio funtzioei buruz hitz egin du eta trantsizio justua bilatu behar dugula komentatu du. Green New Dealaren arrakasta lortzeko ez gara soilik zentratu behar enplegu berdeetan, osasuna ere kontuan hartu behar dugula komentatu du eta zaintzen ekonomia jarri beharko genukela fokoa. Eta gainera Europar legediak oso ikuspegi utilitaria hartu duela naturarekiko komentatu du. Eta horrela, beste batzuen artean, komunitate indigenen eskubideak urratzen direla. Gainera Irlandako nekazarien egoera aztertu du Linek, eta ikusi dugu nola gaurko politikak ez daude nekazarien txikien onurarako bideratua. Eta orokorrean ekintza klimatikoan gehiago egin genezake, baina askotan instituzioak direla hauek oztopatzen dituztenak. Gero, bigarren islaria, Jens Holmesen, bere interbentzioan, Suediatik, garraio sektoreak klima aldaketan daukan implikazioaz hitz egin digu. Eta ez hori bakarrik, airearen kalitatea eta gure osasunean inpaktu handia daukan sektorea dela komentatu dugu. Europar Batasuneko emisioen eren bat sektore honetatik dator, eta emisio murrizketa helburuak ezarrita badaude ere, hauek oso labur gelditzen dira Pariseko akordioan ezarritakoa betetzeko. Eta zentzu honetan, ezkerreko indarrek garapen teknologikoa babesten badute ere, garraio hobea eta batez be garraio murrizketan jarri beharko genukela fokoa. Garraio publikoa da bereziki indartu behar dena. Eta hori dela eta pandemiak garraio pribatuen sektorean eragindako inpaktu positiboa aipatu du. Eta halako aldaketa susperraldi justuaren mamian mantendu beharko genukela. Ingurumen fiskalitateari buruz hitz egin du eta Suedien ezarritako zergei buruz hitz egin du bai. Non onuradun nagusiak langileak eta emakumeak izango ginateken. Beraz, ingurumen politika hauek genero landu beharko dira. Hirugarren islari Henry Pursek Finlandiako gobernutik pandemiaren krisia aukera bezala aurkeztu aldela komentatu du, Europar funtsen parte handi bat proiektu eta lanpostu berdeetan inbertituko direla bertan Finlandian, benetako trantsizio berde eta justu bat lortzeko. Haien helburua karbono neutralitatea lortzea dela esan digu, eta adibidez ekintza batzuk badituzte planeatuta garraio sektorean, eta gainera justizia soziala lortzeko plan ambizioso bat aurkeztu du bai. Laugarren islariak, Jesperrek Dinamarkatik udal politiken koordinatzaile eta zinegotzi bezala, maila lokalean garatu aldiren praktikei buruz hitz egin du, klima larrialdiari aurre egiteko estrategia asko eta asko maila lokalean garatzen baitira. Bertako Dinamarkako hiri batzuk hiri berogailu sistemak dituzte eta gainera erabiltzen duten energia aerosorgailuetatik dator askotan. Bertan Dinamarkan aerosorgailu asko dituztelako. Hondakinen errausketan sortzen den energia ere hiri berogailuetan erabiltzen dira, baina komentatu digu praktika hau errausketarena eten edo behintzat murriztu beharko dutela eta horretarako beste batzuen artean birziklapen tasa handitu nahi dute. Gainera, beste ekintza batzuen artean, bus elektrikora pasako direla eta eguzki panelak jarri nahi dituztela hiri askotan.
Eta azkenengoz, Gillian Martinek Eskoziako esperientzia maigaineratu du, susperraldi berdearen erronka alegia 2019an onartu zuten klima legea eta helburu oso anbiziozoak ezarri zituzten. Komentatu dituen praktika batzuk, adibidez, karbono sumideroak handitu nahi dituztela eta hau egiteko turba eskualdeak hobetuz egingo dutela. Gainera, enplegu berdeak sortu nahi dituzte, eta Eskozian tradizio handia dago industria eta ingenieritzan barkatu. Eta potentzial handia dago baliabide hauetan, ere trantsizio justo bat egiteko eta langileak babesteko. Eta, gainera, Eskoziaren kasuan beste erronka bat daukaten. Ez daukatelako eskumen osoa gai importante askotan, eta erresuma batutik datozen politika askok ez dituzte konpartitzen Eskozian. Eta gainera, Brexita laster dator eta Europatik datozen programak askotatik kanpo geratuko dira. Hau izango litzateke panel honetan entzundakoaren laburpena, oso labur kontatuta egia esan da. 5 interbentzio oso interesante entzun ditugu eta hausnarketarako materiala jaso dugu. Baina, orain ikusentzuleen txanda izango litzateke eta ziur zuek ere galdera interesgarri asko planteatuko dituzuela. Eskerrik asko. Yeah, thank you very much. Galdera bat egiten du Iñigok Henryrentzat posiblearen mugan lan eginez eta unearen aukerak baliatuz posible da transizio ekologikoaren agendak eskatzen dituen helburuak betetzea? Nik uste dut oraingoz gai izan gara helburuak betetzen. Eta egin gara politikak hobetzen, aplikatu zijoazen politikak, nik uste dut alderdi positiboak negatiboak baino askoz gehiago direla oraingoz Finlandian. Eta 8 alderditatik 7 konprometituta daude. Konprometituta daude helburu ambiziosoetan, klima alorrekoetan, noski. Eta horregatik, bai zentristak direnak ere, gobernuaren aldetik ere konprometituak daude helburu hauekin. Beraz, horrek eman digu aukera interesgarria, palanka interesgarria eman digu, eta hori aipatzekoa da, noski. Egiten du, eta Gillian Martinentzat da. Eskoziaren balizko independentziak nola baldintzatuko luke Eskoziaren subiranotasun energetikoa? Petrolioaren jabetzaren inguruko gatazkarik aurreikusten alduzue? Yeah, hopefully it's not hypothetical. Hopefully it's coming soon. Egia esan oso eszeptikoak gara gai horren inguruan. Jende asko dago, langile asko dago gasaren enpleguaren mende bizi dena. Beraz, egoera askotarikoak daude, mota guztietakoak daudela esan genezake. Eta ikusten duguna da, jende asko dagoela deseroso gertatuko denaren inguruan, petrolearekin gertatuko denarekin eta gasaren inguruan gertatuko denarekin, eta nola bilakatuko diren gauzak. Beraz, ikusten joan beharko dugu, eta alternatibak eraiki beharko ditugu maila energetikoan. Esate baterako pentsa genezake hidrogenoan. Hidrogenoaren inguruan ikerketa ugari egiten ari dira, beraz horre erronka asko ditugu.
erronka asko eta pixkanaka aldatzen joan behar dugu gure eredua eta ikusiz joango gara ze gertatzen den. Galdera bat, Manuk, Jesper Kieli egiten diona. Asko hitz egin duzu Danimarkako district heating sistemari buruz. Bero komunitario sistema hauentzako nahiko biomasarik dago Danimarkan, importatzen da, nondik arazo hauen inguruko alternatibarik edo alternatibak zeintzuk izan daitezke? Yes, thank you for the question. It's a good question. Bai, galdera ona iruditzen zait. Alemaniak biomasa asko erabiltzen du eta hori arazo handia da. Gainera, behar dugun biomasaren erdiak importatzen dugu. Hirietako berogailuetako askok erabiltzen dute biomasa eta baita ere ikatza erabiltzen dugu gure berogailuetan. Eta gainera bero pompa handiak erabiltzen dira. Eta gainera ikusi dugu orain askoz merkeagoa dela erabiltzea aerosorgailuetatik datorren energia. Beraz, hori izango da etorkizuna, hori da alternatiba gure ustez eta horrela murriztu egingo dugu ahalik eta gehien behar dugun biomasa kopurua. Eta horrela konponduko dugu arazori. Amets, Galdera bat egiten du Ametsek, aurreko paneletan, edozein hizlarientzat bide batez. Aurreko paneletan askotan aipatu da ze garrantzitsua den transizio ekologikoa justizia klimatikoarekin batera egitean, zentzu horretan kontutan hartuz ze baliabide kontsumo egiten dugun Europan eta baita ere ze aztarna ekologiko metatua dugun, nola babestu ditzakegun hegoaldeko herrialdeen aukerak beren transizio sozioekologikoak egin ditzaten. Hizlarietako bat animatzen baldin bada erantzutera? Bai, ni animatzen naiz. Lehen esan dudan bezala, ni justizia globalaren aldeko mugimenduan lan egiten dut eta gu hegoalde globalean ere oinarritzen gara eta Afrikan ere lan egiten dugu. Eta batez ere Afrika ekialdean eta inguru horretako herrialdeetan lan egiten dugu. Eta beraz oso galdera egokia iruditu zait egin duzuna. Aztertzen baldin baditugu per capita emisioak, Sahara azpiko herrialdeetan, batik bat, ikusten dugu zerotik oso hurbil daudela. Eta beraz aukera kentzen ari gatzaizkie, eta kendu egiten diogu aukera bat beren garapen propioa eukitzeko, eta hori akats larria iruditzen zait. Niri ez zait iruditzen mendekotasuna bidea izango denik, eta ez dut uste ere akats berberak egin behar ditugunek, behin eta berriz. Baina une honetan, nire ustez, ez genuke oso zorrozak izan behar, besterik gabe zorrozak izan behar mugatzeko orduan, estatu horietako ekonomiak mugatzeko orduan. Eta nik uste dut kontu handiz ibili behar dugula horretan. Eta hori esan ondoren, eta oso labur esango dut gainera, hemen, idealena izango litzateke, urrengo fasera pasatu alizatea, ez? Herrialde horietan, guk soluzio ukigarriak behar ditugu. Ukitu daitezkenak, ikus daitezkenak. Eta izan daiteke adibidez eguzki energia. Eguzkiaren energia, Okay, Harry, thank you. Eskerrik asko, Harry. Y otra pregunta más. Eta beste galdera bat,
Abiadura handiko trena proiektu berde bezala diru laguntzak jasoko ditu Europatik. Zer espero dezakegu orduan Europatik? Eztabaida eta idei faltsuak? Ez litzateke hobe izango gizarteari egia esan eta desazkundea baino beste biderik ez dagoela esatea? Edozein panelistarentzako irekia. Nork hartuko du? I could answer. Great. Yes, you have the floor, please. Bai, hitza duzu aurrera. Bai, hitz egin dezakezu nahi duzunean. Bueno, niri iruditzen zait ideia, ona, hau da, abiadura handiko trenak finantzatzea diru publikoarekin, ze alternatiba izango litzateke auto gehiago izatea errepidetan, emisio gehiago, zarata gehiago eta kutsadura gehiago, eta beraz ideia ona iruditzen zait trenbide sistema batean inbertitzea. Jakina modu bizkorrean bideiatu behar dugu Europako hirien artean, eta horretarako abiadura handiko trenak berritugu, badakit diru asko balio dutela, baina nik inbertsio gisa ikusten ditut. Eta inbertsio egokia iruditzen zai gainera. Eskerrik asko, komentario honengatik, bueno, denborik gabe gelditzen ari gara, beraz itxi egin behar dugu, itxi egingo dugu beraz 5. panela. Oso pozik sentitzen gara, ze biltzar hau 2000 lagunetik gora jarraitu dute egunean zehar. 3 Belgikatik datoz, 25 estatu batuetatik, 150 Madriletik, 130 Santa Cruz de Tenerife, eta 112 Valentziatik, eta gainerakoak Euskal Herritarrak dira, edo Euskal Herrian bizi direnak. Beraz, zifra oso altuak izan dira, eta beraz horregatik eskerrik asko jarraitu gaituzten guztioi etxetik. Gainera, esan beharra daukat, panel guztiak, saio guztiak eskuragarri egongo direla interneten, norbaitek entzun nahi baldin badu edo berriro entzun nahi baldin baditu eztabaidak, eskerrik asko beraz denoi zuen arretagatik, eskerrik asko bereziki jarraitu gaituzten guztioi, etxetik jarraitu gaituztenei, gure izlariei Lin, Jens, Henri, Jesper eta Gillian eta Idoia. Espero dut gozatuko zenutela eztabaida honetaz eta bihar berriro hemen egongo gara goizeko 10 hurrengo saioa egiteko. Eskerrik asko.